ateak ireki dituz, ta ez modu makalean. Bestela ere nahiko zarata, eta kebada kalean, gailurrerako bidean edo, zuaitz baten itzalean, aire fresko arnaz liteke, iri magalean. Uste dut elementu importante bat izatea espero degula, ez horretxun bakarrik, bezik eta komarkan, ba, komplemento bezala, lehen diken dauden eta hemen diken aurrea egingo diran arakartzeko elementu guztien artean. Orain zeon presupuestoak oneraino eman du, baina bueno, azkenen intentzio berdinarekin edo sistema berdinarekin ba, egin daitezke beste zona batzuk ere txukundu. Pena bada baita ere, egin ditu neuri guztikin, ba, bueno, oindik hori berdetoko duen vegetaziorik ez dagola, ja pixka baserrietako jarduerak eta beste aldetik, beste errepidetik egingo dira, oin bigarren fase baten pixka ja da hango errepide hori antolatzea, da ja gutxinez gehatzen da, bueno, disfrutatzeko lekua trafikorik gabe, arazoak zedekutarekin, deposito handi batzuk sartu Gaztilan, gero tabernaren txako instalazio batzuk ebai sortu dira, tabernaren biltegia, eko ze multiusos, estalitako leku bat, eta uso gehiago aktibidadeak gehiago sortzen badira, ba, bueno, badako hemen, pixkate honei bitzen jutea. Eta hemen dik egotzen da, ja, separatu dira baita bigoerak, hemen dik zuzenen igoala izateko, zera, terpetxera, pixkate dana tabernatik ez funtzionatu. Zutabea jesten dira linea hau, hemen diglen pasatzen zane bena zutik errepide hau da. Eta orduan, egin da, ja, ampliazio guzti hau, eta eraikin zara eta berrian hartzen patioa gutxi bai batizkat argia sartzeko, ventilatzeko. Ez dira egin lortu dela batean. Eta horrikan, bagero eskera, bat etxera. Hau izan gozan, erdikan, barekan. Arrizkoa. Eta hemen gaude, barbatu. Y
Gracias.